Lengo bidetik. Erritxuetako jaialdiak irukotxak izaten dira. Horregatik, bigarren egunian be, bazira huen arran ondoko jaiak. Baina, lehenengoan, baino askoz motelago ta hotzago. Elizan, etzan gauzabarrian barrian izan. Erbesteko ezagun adizkide eta odoleko erik gehienak aldegin eben euren herrietara. Erritar mutil aurreguneko jan edan gehitsuagatik edo eta logitzitxo egine bielako guzti zurbildurik egoazan. Emakumeak ezain ederto eta apain jantzita. Gizonik langileenak hasi ziren euren zereginetan. Gazteak eta edari zaletsuak egozan ondino irme eta hiru egunak amaitu artean. Goizeko amarrak aldean, urten eben salina-salinak egiten. Alkondara eta praka, ta zuri eta gerriko eta txapel gorriagaz, gona zarrakaz ez. Tanbolina aurretik ebiela amazei mutil ziren. Da, euren erdian, gona zarrakaz barrera garriro jantzitako eta aurpegiak edarrez baltzituriko gizonbi, lepoan zaragi bana eukiezela, auspesturik ero jasan. tokietan entokietan gelditurik, harta jorran bebiltzan legez, harta jorrako atxurtxuakaz, txuntxunak egiten eban neurrian, aztertuten ebien kalea eta azkenean, atxurk irtenakaz, zarta dagalandak galantak erdiko zaragi dunei. Zaragi gainean. Ez dago esan beharrik aizez posturik egoa zala zaragiok. Gizonen atzetik ebiltzan mutiko neskatuak bazi arduen bitartean aintzinatuko eta zentzun gabeko erezia oereztuten. Zalinetatik etorriko da gure eskola maizua, zalinetatik etorriko da gure eskola maizua, Ai salinya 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 ai salinya gaixua ai salinya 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 ai salinya gaixua